Aizue, beraiatu kartera honetara, asteburu ezberdinak pasatzeko aukera. Ze, apuntatuko algara? Bale, ea zen euskamutil jatorrak asaltzen duten. Eta sexiak. Lagunak animatuko ditu. Superneska mutil kuadrilla abian dago. Asteburu ezberdinak pasatzeko aukera. Zer, Josepa, animatuko algara? Jesus Maria eta Jose. Venga, esan baiet. Guillermina, Ramon, Ángel eta Manolo esango dugu. Zer dio, ze guapa? Auskalo, Pepe, auskalo. Barduan bai, bo. Kaixo denoi, eguerdion denoi. Baina, hauek zer dira? Hauek zein diren nire aitona monak. Superkuadrilla egingo genuela, Nerea. Esan, Josepa, nonde katea jarte moniro? Ei, berezatzen publikentzeko astebukara ezberdinak. Auskalo, Pepe, auskalo. Mangaizko udotzu bat egon da. Baina guraletik ez dezer pasatzen. Zuei asola ez bazai zuen. Orduan adoz? Bueno, hemen gaudenez ez da igualde ingo, ez da? Baina berez, aprobetxatu dugu, pension kompleta. Hau marka, etxean ez diet bito kasurik egiten eta orain asteburu bat pasa behar nire superaitona mona eta bere kuadrillarekin. Ai, Josepa, ezak ibizirik etego garen demonial pro jauekin. Auskalo, Pepe, auskalo! Kontxalo geletan utzi eta patio joango gara jolasotzuk egitera. Aspaldiko jolasak atera beharko ditugu. Bestela adinduak. Eskerrik asko, majo! Segando! Gaurko afaria ezberdina izan doa. Taldeka prestatuko duzuen janari goxuena. Guk prestatuko dituen goxu. Eta goxuenak sorpresa edukiko du. Hande hogin egiz, gaztezar taldea. Bai, pagotza, zuekin ozen ari gara pasatzen. Nire flipautara zuekin. Egun emateko disko festa! Etorri txurrukara, estripo bat dago eta. Lasai Manolo, ambulantzia badako. Lasai Manolo, ambulantzia orain dator. Hain ondo ari ginen pasatzen. Orain zein esan duko baita. Auskalo!